Kaixo, gu debetxe batzeko ikaslea gara, eta gure arazoa anaiari justailo bat egitea zen, eta nola ez dakagun dirurik gukin dugu. Katapulta hau egin dugu eta baldintzak ziren zapata kaxa baten tamaina izan bertzula eta 3 material gutxinen. Katapulta hau egurrak inago, izan bezala. Xafla mekaniko zulo dunez, hauek, torlojoak, gomak, eta botila baten tapak. Katapulta honen funtzionamendua honela da. Lehenengo palanka motakoa da. Lehenengo motako palanka. Palanka txiki honek tira eta hemen engantzatu behar da. Osatu hor dauka. Nola, bi palanka hauek duzten goma honez lotuak, hau jaisten bagin mazu, bestia ere jaitsiten da. Eta... hoxe. Oain kargatin behar da eta gero palanka txikia eskatu eta bola airean ate berko zuen. Ingo dut.